lortu txapelketa irabazteko, gizonezkoen mailan erreferentzia. Oriok markatu duela lehen txandan, 21 minutu eta 33 segundo. Estropada polita ikusi dugu Orio eta Lekitxaren artean. Eta azkenean Oriok bai benetan lortu duela bukaeran errenta ederra. Eta zaleak ere, bero-bero, oiuak alde batera, oiuak bestera. Ontziak prest dira estatxak hartuta. Itxasoko epaila ere hortxe da. Alde batera begira, bestera begira. Azken oiuak dira hoiek, bandera gorria astinduko du oraintxe. Hasi da Orezko txanda. Berriketak utzi eta lana eta lana orain. Hortxe dira laurak, 20. Kaiku buruan, Urdaibai eta Hondarribi segundu batera, Zumaia 3 segundora, eta 28 segundo orain lanean hasi diren ezkeroztik, Era harrigarrian hasi da hemen lehia. Eta burruka, orain Brankaz, Kaiku eta Berbioren artean segundo bat hori dute aurretik.
eta orain Kaiku eta Bermeo parean, hemen dira Zumaiarrak, Xanti Zabaletak prestatutako gizonak. Unai Osaga, patroi lanetan. Zumaia, 9 segunduko atzerapenarekin orain hirugarren kale horretatik. Hondarribia laugarren kaletik ari da. 3 segundu, 4 segundo, bost ere bai. Erne orain Urdaibai eta Kaiku, Bermeo eta Kaiku pare-parean ditugu eta. Estropada handia izan daiteke hau. Brankas, beti ezaten da horrelakoetan. Erronka dela. Ur askorik hartu gabe eta segundorik galdu gabe hor lehian izatea. Eta gero horrelako estropadak noski edozein momentutan erabaki daitezke, bai Brankas, bai Poparian. Baina gaur ikusi dugu aurreko txandan ze gertatu den, Poparian lan hona eginda zenbat segundu irabazten diren. Bai, estropada guztian zehar 10 segundu atzetik joan eta azken luze erdi batian hori konpondu daiteke ez. Hondarribiarrak patroi lanetan Joseba Agunarriz 6 segunduko atzerapenarekin Io Jarraundiak Bermeo eta Kaiku aurretik 6-6 segundora Hondarribia 10-11 segundora Zumaia Bermeo Kaiku hor burruka normalean Brankas puskatu izan duela estropada eta, jarraitu egin beharko dugu Bizkaitarrak Brankas egiten duen lan. Gaingoz Bermeotarrek hartu dute hor abantailatxoa Zambuluka ikusten dugu Kaikutarren ontzia eta 3 segunduko abantaila orain Bermeotarrek 11 segundora Hondarribia hauek ere sufritzen orain Zumaia 16ra tartea egiten orain Bermeotarrak haserri. Bermeo baino ez, baldintzo besiotan oharrauna egiten ari ote den Bermeoko taldea eta gian horren eragina da orain momentu honetan Bermeo 3-4 segundo aurretik jotea ez. Hondarribiar eusten horre alekin osoak egiten 13 segundo atzetik eta Zumaia 3. kale horretatik nik uste saria dela txanda honetan egoteak Gipuzkoako txapelketan bigarren egin zuen hori jo pasaido Ibane San Pedro itenak kanpoan aurretik egita. Kaiku urbildu da 2 segundora Nexente sufritzen Hondarribia 4. kaletik, Zumaia ere bai 2. kaletik, Brankas eta luze bakar batean eta begira, 14-20 segundo utzita dira Hondarribia eta Zumaia rekuperatu egin da orain Kaiku. Urdaibaik ere eman ditu jauzik abantak eta hor helikopteroaren iruditik batean ikusi da behintzat berriroak geldi geratu dut. Orain, Ziaboga garaia. Horion bost eta 51 markatu du, askoz ez ere azkarrago orain ontzi hauek, bost eta 12 Bermeorentzat, 2 segundu gehiago, Kaiku. Eta Ziaboga besiago mandu Kaiku, nik dute lan hori lehenago maniobra ostean, Bermeo Kaikuri 2 segundu. Hondarribia 16 segundu atzerapenarekin lehen Ziabogan, orain Zumaia 22 segundora.
lehenengo olatu izaten da horgakoa. Lehen biziko olatua zen ekartzen duen, askotan erabaki horra izaten da. Parean dira, Ibon. Ui. Urdaibai, Bermeo, Kaiku segundu batera, Hondarribia 18 Zumaia 22. Estropada badugu hemen ere, ikaragarria. Lehenengo luze bat oso zua eta ziaboga egin eta hila denbora berdila ere bitaldeak eta ze nolako taldeak eta ze lehia. Momentu batean beste bi taldeek ideak Hondarribi eta Zumaia atzean utzi dituzte eta txanda hau zatituta erabat ez. Burruka handia, hemen dira, 2 segunduko errenta Bermeotarrentzat. 3 ere bai orain, Hondarribia 17, Zumaia 26 berriz ari gara ikusten, Ziaboako irudiak. Eta galtzak bete landenentzat, estropada dago hemen. Leia ikaragarria jaun Andreok. Eta uretako paila horre bertatik berta zaintzen bazbadare. Noski, hor kokatu beharra dago tartean bada espadan. Lehenbaile jarri eta... Ikusirik gainera, nola ditugun urak bi arraun elkarte hauen artean. Urdaibai, Bermeo aurretik, segundu bat, 2 segundo Kaikuri, Hondarribi 19, Zumaia 26. Gurekin dugu Frantziz González Txabarri, beste behin, Frantziz, arratsaldeon. Itxaropen handiarekin ekin diozue itxasoko estropada honi baino, lehenbiziko dulzean gehitzo galdut ez da? Bai, ari gara, laugarren kale hori nahiko kale kaskarra da kanporaka joateko eta, diferentzia asko atera digute ez. Ikusi behar dugu bigarren luze honetan zerbait rekuperatzei daukagun, baina, gauzak oso ilu jarria. Iruditu altzaizu kaleak hainbesteko eragina izan duenik, edo beste biak dira erabat pare bat koska ganetik daudenak gaur behintzen. Badakigu talde indartsa direla, baina bere demostratu dugu gauzak ondoin eskero bere parean egoteko aukera bat. Eskerrik asko Frantziz, eta estropada nola bukatzen duzu. Tentsio handiko momentua ikusentzule, tentsio handiko momentua. Begira ez dio epailarekin azerre eta tentsio ikaragarria une horretan eta Bermeotarrek Erni begira ze urruti diren Hondarribi 29 segundora Zumaia 26 horre Aranberriren agindutara Hau Bizkaia trainerua segundoak zartzen ari dira norabide egokiagoan orain Bermeotarrak eta burruka bada eta izango da pentsatzen du tentsio galanta estropada amaieran ere. Ea gauzak kirolegez egiten diren eta garbi momentu garrantzitsua izan da eta hor Bermeok errenta hartu Kaikuren aurretik. Bai, olatu pare bat aurrea ies egite horrek olatuak txandan etortzen dira eta aurreneko olatu izateak abantaile ematen ditu, baina ikusten da Kaiku lehenengo kale horretatik amurre emateko ez dagoela eta hor lehian gainean daude, 6 segundo tartea, baina usteko ez dago eta oso estropada polita ikusteko gehien bat hori, epumatia. Olatu bat aurretik dator, Bai, gertatzen da gainera, parean etorri dira, baina hor bien arteko tirabira bat izan da eta hortik hobeto moldatu da Bermeoko kuadrilla, Kaikutarreko zer ikusi ditugu behin eta berriz eta orain noski Bermeotarrek baliza bilatu behar dute, ea orain zer gertatzen den estropada erdia falta da, asko falta da orain. Bai, baina bigarren ziaboga gola Begira orain zein ongi Bermeotarrak olatu aprobetxatzen. Aurretik ematea hor ez dagoen grino hori iratea, orain zuluan eta beste gaurrera. Orain ziaboga da. Ea nola moldatzen diren, hor dira Bermeotarrak. Oriok lan erditan, 10:22, 9 eta 54 Bermeotarrentzat orain. Hor dira Sestaokoak 8 segundura
Hondarribia ere aldator, zerbait errekuperatu nahian. Eta Kaikutarrek orain lana izango dute, besteak beste ikusten dutelako aurretik Bermeo, eta buruak izugarrizko lana egiten duelako Baserri. Bai, eta luze hau buruz lan egin beharra, hemen erotuta ezin da, lehenengo luzean ikusi dugu bezala horre, olatu batekin, ur mordo bat sartzen bada, akabo bikotasun estropa da, eta hemen luze arraun egin behar da, eta oraindik estropa derdia dela pentsatuz, eta gai gerala diferentzia hori jateko, hori pentsatuta arraun egin behar da, baina dudarik gabe pentsakera hori aurretik joteak lan bikoitza o indar bikoitza du, eta goain gontan Bermeoko taldeak bigarren kale horretatik diferentzi pixka bat bere alde, ez? 9 segundo, eta hori zerbait da bien arteko parekotasun hortan. Tarte handia da, eta hirugarren postuari begira, Espainiko txapelketarako Euskal Federazioak 3 txartel ditu, 3 postu, eta hirugarren horretarako nahiko garbi errenta badu Hondarribiak momentuz. Hau ese dira datoa, konparaketa eginda, Berme aurretik Kaiku 9, gero Hondarribi 24 eta hori duizango duke jarraian 43 segundora, Brancas orain mantentzen ari da tartea, hor da Berme aurretik Kaiku 9 segundora. Bueno, gurekin dugu, gaur Bermeo esan marko dugu, Bermeoko presidentea, Josu, zer moduz ari zara estropa da bizitzen? Oso urduri, oso polita leguteko, partiduz badau, baina, ez dakit zelan doan noin momentu honetan, baina ikusten da, olatu bategaz, paralela horrien, batzia, oso urduri nago egon, taberna batean ikusten baina alteko bat, ezin jauta aguanta, horren azona, ezin jau, ez dakit, eskai atzuko pasata ja, gertua da lau. Txapelketa bat, baino bandera bat, baino gehiago aldago jokoan? Bai, zoritzarrez, zoritzarrez, badakiztu egitek, hemen, salien artien dauen izkamina, hori konpondu behar da, atzo esan du batek, konpondu behar da, bai uste dut berandutzu izan daula berbori, hori egin dela denpora, esan dut zanik hori konpontzeko modua daula, bai, bardita. Oso importantea guztia gaur irabaztea, atzoko egitako, lortzen dugu. Behar badan, euriko bandera bana izango da, bezakit, baina Bermeoko hori jantzako oso importantea dugu. Azte bukaero egiten dizut taldera bera, baina zer moduz dago taldea? Animoz? Oso animo, nile atzo bertan esan ziren, guztia, bizatzuteko gogo bat okazure, apurtzen, da lehen egon atute baina lau da zer, egurra tarri dugu, behin ondo da, gero ikusi zara maitzen da. Azkerrik asko, Josu, eta joan gaitezen estropada maila hori. Azkerrik asko hori. Badoaz, kanpo kaldeko balitzen bila Kaiku errekuperatu eginda, 2 segundo errekuperatu dizkio Berme hori, Bermeok Kaikuri 6, Hondarribiri 27, Zumaia 55. Hau estropada Baserri, gozatu galanta hartzen ari gara, uste dut ikusten zureak ere gozatzen, haizea gora, haize bolada orain 17koa, bataz bestekoa txanda honetan, 4,9 kilometro hor dugu, eta hor kanpo kaldean behar bada gehiago. Eta tante hor dago 5 segundotan, Baserri? Bai, eta luze honetan haizea bufaloiek hauza dituzte lanien egian lautalde hauek ez, eta bitartean mantentzen, Urdaibai Bermeo bigarren kale horretatik burua mantentzen, 5 segundoko diferentzio horrekin, eta garrantzitsua ziaboga ematea, ziaboga diferentzio horrekin ematen badute, eta gau konparean diferentzio horrekin izan nahi du olatu pare bat aurretik, eta oso zaila da olatu haien txanda pasa egitea beste taldearekiko, Balizara horrela itxiko balira, Kaiku bizirik legoke, ezkeneko luzerako, 6 segundo, batek olatu ezartzea eta besteak olatu bat itxuraz jotzea, nahiko izango litzateke berriro ere aurre hartzea. Iaboga berak ere agian ekar dezake, gora bera, beraz estropada badago, estropada ederra dago, Bermeok 7 Kaikuri, Hondarribi 29, Zumaia ia minutu bateko atzerapenarekin. Aguaz Bermeotarrekin. Segundo, Bermeo, burua eskatzen du, Aranberri, burua. 7 segundo orain, Bermeo Kaikuri, Hondarribi 31, balizak hor gainean dituzte, 150 metro pasatxo. Eta 37 parada Bermeo. Hirugarren postua Hondarribirentzat izango da, urruti eta sufritzen, baina 31 segundora, konparaketan, minutu batera lirateke, Orillo eta Zumaia eta minututik gora galduta,
Ekitxarra Santurtzi eta Donostiak. Lan handi egitu behar bada Kaiku segundu batzuk irabazteko, urbildu dira bostera, orain berriro 8. Hala ere, esan beharko dugu, azken luzean poparian guztien dutela aukera, nahi duten bigarren luzean, hor hartu dulako errenta Bermeoko kuadrilla. Maniobra garaia orain. Azken ziabogan, Bermeo, 15 eta 30. Eta hor txolatua, hartu, esan diote. Artoia hor burrukan, Kaiku 8 segundora maniobrak. 15 eta 28 Kaikurentzat. Maniobra ostean 11. Maniobra ostean hor olatutxo hartuta, Bermeo 10-11 segundo Kaikuri, Bai, asko da orain. Olako baldintzetan hori gertatzen da, batez ziaboga manda ja pizka batez zuzendut ontziak eta olatu bat beste hartuta eta beste trabeskatuta honien geldirik, gero. Eta beti olatu bat gehiago zure alda. Bai, eta ja pizka bat ziabogatik atera eta segundo pare bat hiru bat urbildu egiten dira, bat ontzi bat abiatu nanti joalakoz eta beste hau indike trabeska dagolako momentu hori da, Baina urdaibaik etekina atera dio diferentzi horren ondoren ikuste dute Bermeoko mutilak ikusirik beraiek ziabogatik ateratzen eta bestea ziabogan sartzen direla nik uste dut hor grina guzia kanpora ateratzen dela. 13 segundo Bermeo Kaikuri. Bai, eta azken luzea denez hemen dagon pixarre eman berra dago duen guzia topea egon behar da eta burua mantendu, burua hotz mantendu, erotu gabe, baina horrek barrutik ematen duen indarra hori ondo erabiliz, 15 segundo aurretik da Bermeo, Kaiku sufritzen orain, aurrera Ibon Gaztainazpi. Bai, gurekin dugu Pedro Mari abando Kaiku ordezkaria. Pedro Mari, gaurkoan sufritzen, ezta? Bai, hori tokaten da, ezta, zikeran, hor lehenengo luzien erdizen txarra, baina gero hortik ja erditik aurrean zaila distantziak gero tekillo izen dira, eta ja bueltan horre 6-6 segundo, hirugarren luzean bardin 6-6 segundo mantetzen da, eta oin abantaila putxo eta hartu dabe hor 10 segundoraino ahieldu da. Ez dakit oin nola datozen, baina, gatzi zingo da bai. 17 segundo, Ibon. 17 segundora. 17 segundora, bai, gatzi zingo da hori errekuperatzea, bai. Bigarren luzean Asier Zurinaga ikusi dugu, epailari keinuka, ez dakit argibiderik emateko moduan zaren, zer gertatu den? Guk ikusi dugun momentu batean gertu da hor GPS eta GPS guk gure kalitetek ondo gentuzte eta beste arazorik, itxasoko lanak, ez da arazo larrik hor. Eskerrik asko Pedro Mari eta ikusi dezagun, estropa da buke. Bale, eskerrik asko. Hortxe, Kaikutaren hitzak, kirolegez aztertzen estropada eta bada zerbait gauden egoera honetan eta Bermeotarrek orain badakite hankasartzea hundiren bat egiten espadute ikurrina haientza dela Bizkaiko txapelketan Kaiku lortu zuen garaipena joan zen urtean Zierbenan Bizkaiko txapelketan kolpe handia hartu zuten Bermeotarrek eta gero ezin izan ziren joan txapelketara, Espainiako txapelketara, orduan epaileek kanporatu egin zituztelako. Gaur ordea, atzo Ibaitzabaleko uretan gertatutakoa gertatu eta gero, Amoru Galantarekin ari dira, arriskua ere hartu duten, ere ustez, lehen luze horretan, baina hortxe mugan etekina atera diote egoerari, eta orain errenta handiaren jabe dira, Urrea, Ikurrina, Bermeotarren eskutan da, Jaun Andreo, Lekeitioko uretan hemen. Hondarribia, 40 segundura, hala ere Hondarribiarrak lasa izan daitezke, 3. postua, gauzak asko aldatzen espaldira Hondarribiarrentzat izango da, brontzea eta Espainiako txapelketara joateko aukera ere bai. Euskal Herriak 3 ordezkari izango dituelako, Kastron jokatuko den txapelketa horretan. Gozatzen orain Bermeotarrak 21 segundo. Horra, diferentzi horrekin, olatu gainean ikusirik zure aurkariak atzean, galduta dabiltzatela, gorkaran berri egiten ari den lana, jende animatzen, olatutan oso ondo moldatzen, horrelako egoera batian, gozatzen, hau da, eta nik uste dute ontzian barruan, eta ontzitik kanpo gauden guziak ere, olako baldintzetan ikusi eta taldean nola egokitu dute. Eskaintza egiten ari dira jadanik, hori amorrua dagoen hor barruan, egun handia ez du astuko gaurkoa gorkaran berri patroiak, gaur patroi lagabatzen hemen Galanta, arraunari guztia denten ematen, 24 segundoko errentarekin Bermeotarrak,
Bai, olako egoeretan. Urrea Bermeotarrentzat zaleen txalo artea. Bai, dagoeneko eskuak altxata eta... Hor da, txapeldun, Bermeo. Hor, gauza espadien azten nahi dira, arraula ian bezu horiek. Noski. Base amorrua dagoen. Ikaragarria. Hemen da orain, bigarren tokian, Kaiku. Ondarribia ere, laugarren kaletik, hirugarren dator. Zinarra, gaur, sexta hora, Kaikurentzat, buelta eman Zurinaga protestan, Zurinaga protestan da. Eta antxe dator orain, bozgarren kalera ia joan da, Ondarribia Munarritzen agindutara. Orain, Hirugarren Ondarrabilaren. Ondarribiarentzat brontzea eta urruti dator beste ritmora estropada egiten orain lasai Zumaia. Zailkapenean ikusten da, talde bat eta beste non gokatua, Zumaiarrak hor daude lan egiten, 10. zailkapenean TK Ligan daude zailkatuak, eta beraiek Gipuzkoako txapelketan bigarren egin zuten, oso merezimendu honez kontxan jokatu zen estropada horretan, eta hemen ikusi dugun Oiarrauen tartean, estropada kale kuin bat kaskarragoa egin. izan da gainera. Bai, hor hirugarren kalea zeukaten, eta ikusten da hemen lehenengotik bukatzen ari direla, eta estropada polita bat beren mailan ere egiten. Orain txamaitzen, Zumaiarrak minutu bat eta 29 segundoko atzerapenarekin, 8. tokian Donostiarrak, 7. Santurtzi, Zumaia